Ezin du lorik egin, beraz, testu hau egitea bururatu zait. Lehenik eta behin, esker mila ekitaldietan egondako guztioi. Baita be, etorri ezin izan direnei. Zuen animoek bizitzen jarraitzeko indarra eman digulako. Testu hau, nire testigantza edo lekukotzat hartu behar da soilik. Testu hau, nik idatzi dut nire bizipena zuei inork behartu gabe kontatzeko. Urte hauetan bizi izandakoa kanporatzeko beharra dudalako. Keparen nahi handiena, bera jasandako egoera, ni barne, inork jasan beharrez izatea zen. Askotan esan dit, nik ez nuen espero bizirik amaitzea. Hau da, bere odolotxe zera hildakoen kideen patu bera izango zuela uste zuen. Baina ez zen ala izan. Eta bere kidea gogoan zituela, kartzelatik presoen bizimaia hobetzeko borgatu zuen. Hori dela eta, askotan pairatu du estatuak duen gorrotoa, tortura eta dispertsioa. Beraitaren heriotzarekin ere, berdin jarraitu zuten. Beraz, zelan kondenatu biolentzia, beraren aurka behin eta berriro erabili izan badute. Bidai batean, letra bat idatzi nuen. Honela dio. Bidai luzea dut atzean, ia Bilbora heltzen. Laster nau etxean, janengoen aspertzen. Musika mobilean, hasi naiz idazten. Ezinken du mina, 19 urte adina, idazkera fina. Dena da berdina, kostatzen zait baina, ekinez guztia da egina. Hau da errealitatea, beste bidei bat bizirik, momentuz du sortea, ezin egon izilik, patu hontan zintzilik, el día de la marmota, ezin azaldu min mota hau, zenbat egun, zenbat gau, bizitza honek naskatzen nau, 40 minutu milaka taupada, 1300 kilometro, una putada, baina hala da, gauza huetara, oitzen hasi gara, ta ez hartu balitz bezala broma, zenbat puntu, zenbat koma, este viaje no hay quien se lo coma, para mi vida es carcoma, gure maletan ia bitona, nomada batzuen antzera, bidei bakoitza diru galera, ta barruan urduri beda, mesedes, atera zazue kalera, gu ez garela errudunak, mesedes, izan zaitezte zentsudunak, zergatik hainbeste amorru beti oiuka, gure aurka horruka, zenide eta laguna kastuta, noiz amaituko da burruka, jadanik ahulduta esperantzak ahortuta, berriro ere antzeko letra, abertzi de una vez te penetra, en el corazón, el asien, o bien por donde te quepa. Entiendo tu dolor, pero por favor respeta a los familiares de los presos, políticos comunes, a todos esos, para todos vosotros tomad besos, solo me dedico a crear versos, mientras otros vuelan sesos, literal o metafóricamente me es indiferente, vuestra rabia muy presente, vuestra conciencia ausente, o es que tenéis mucha sangre fría, queréis quitar de nuestra mente la palabra alegría, me dais alergia, queréis aparecer en los libros como vencedores, los mejores, os demuestro con mi voz que no se trata de ganar o de perder, sino de ver el dolor desvanecer, y que todo quede grabado en la historia. Ya sé que esto os duele, lo de mantener la memoria, seré breve. Deja que mi voz se eleve, espero que alguno lo entienda y no le llegue. El consentido sentimiento que consentido a mí me hiere. Espero que alguno lo entienda y no le llegue. El consentido sentimiento que consentido nadie quiere. El odio. Verás. Beraz, keparen erailketak sortutako amorrua indar bihurtuko dugu. Kepak ez zuen inorentzako bere edo nire bizia nahi. Kepak indar hori oiu bihurtzea nahi zuen. Estatu batek isilarazi ezingo duen oiua, askatasun oiua. Hildako gehiok ez digu kepa itzuliko. Egia esan, kepa ez da inora joan. Preso politiko guztien askatasuna lortu arte, gure oiuarekin bat borrokatuko du. Haiek tortura eta dispertsioa erabiltzen badute, guk hitza eta kontzientzia.
erabiliko dugu. Ezin gara haiek bezala bihotz gabeak bihurtu. Biktima bakoitzak familiar errugabeak ditu. Azken finean, Kepa batzuentzako hiltzaile bat zen. Kepa beste batzuentzako eredu bat zen. Baina Kepa niretzako munduko aitarik onena zen. Eta ni ez naiz Keparen semea. Ni Peru de Loyo Sánchez naiz. Ez zidan inoiz politika zitzegin, nik nire ideologia propioa daukat. Bronka bota behar zidanean, normalean, klaseko noten gatik, zorrotz, serio, bronka botatzen zidan, baina beti ahotsa altxatu gabe. Animoak behar nituenean, ni baino txarrago zegoen arren, bere irribarrerik onena erakusten zidan. Bere txikitatko batallita kontatzen. Pertsona normal batek bezala ametsak zituen, eta nola ez, ama eta nirekin egingo zuena planeatzen zuen. Hemendik ateratzean, antzoki bat irekiko dugu, ni barran eta zu soinuan, zioen. Ametsauek danak, berarekin hil egin dira. Horregatik, preso guztiak etxean nahi ditugu, eta zenide guztioi, bidegabekeriaz ezarritako kondena immoral eta ulertzen ez duten arren ilegala den dispertsioa bukatu beharra dago. Nire aitaren heriotza, azkena izan dadin, euskal presoak etxera. Thank you.